Gabon ikusle entzule guztiok. Berriro hemen gaude, Nortasuna Agerian programan, eta gaurkoan agian bateren bate pentsatuko zuen, elkarrizketa Kika Monarrizek egiten zuenez, umoreari buruzko elkarrizketaren bat izango zela, baina gaurkoan ez dugu horrelakorik izango. Saiatuko gara hala ere noski umore txantxaren bat jartzen. Gaurko elkarrizketa personaje ezaguna, hainbat girotan, eta oso ez ezaguna normalean esango nuke dela. Eta personaje berezi honek zeresan handia eman du orain arte, eta hemendik aurrera esango nuke zeresan handiagoa emango duela. Berak teoria bereziak eta sakonak egin ditu euskararen egoerari buruz eta euskararen geroari buruz. Filologia anglo-germanikoan lizentziatua da, euskal filologian doktoradutza lortu du, berriki, eta gaztelaniar literaturan katedratikoa. Bera, Jose Maria Sánchez Carrion da, Txepetx bezala ezagunagoa. Gabon, Jose Mari. Gabon. Nondi datorkizu Txepetx ez izena? Bueno, asko uste dute nolabaiteko gaitz izena izan zela norbaitek jarritakoa, baina ez da hala. Nik aukeratu nuen, nik hasi nintzen euskeraren arloan oso garai zail batean, eta komenigarria zen nolabaiteko sasi zen bat eukitzea. Eta txori zailea naiz eta gero, txori batean izena bilatu nuen, eta fonetikaz, Txepetxena gustatu ditzaidan, eta hortik datorkit. Bueno, teleikusle batzuek, ez zaituzte ezagutuko, eta nik uste komeni dela zure biografia laburtxo bat behintzat ematea. Eta nik zuri buruzko hainbat datu emango ditut, eta nahastutzen banez, zuzendu, mesedez. Jose Mari Sánchez Carrion, Kartagenan jaioa da, 1952 urtean. Gero, Orihuelan eta Zeutan ere bizi izan zinen, aita epailea zenez, baitaren destinoak jarraituz. Handik ikastera Granadara eta Salamankara joan zinen, eta bitartean Babieran eta Glasgowen ere pasatzen nuen hainbat denbora. Bien bitartean, Nafarroan ustez, bat-bat ibili zinela Euskal Herrian, geroztik Londresen ere 5 urte pasa dituzu, eta Kanariar Irletan ere beste urtebete berriro Euskal Herriratzeko. Munduan zehar hainbeste buelta eman da gero nungotarra sentitzen da, Jose Mari? Hori da niretzat oso galdera zaila erantzuteko. Eta egia esateko inundik ez eta bertakorik. Nik esango nuke gorputzez mediterraneokoa naizela. Arimaz euskalduna eta espirituz lurbiraren osoa. Oain, nondik datorkizu euskararen ganako gorrina? Ni jakin dudanez, euskarataz entzun zenuen lehenengo aldian, oraindik ere ez zenuen ia euskaldunik ere ezagutzen, eta ia esango nuke euskara ikasten hasi zinalarik ere, ia ez zenuela euskaldunik ezagutzen, ez? Nondi datorkizu gorrina hori, hor Mediterraneo inguruan egon, garai zail haietan, eta gainera euskara ikasten hastea, ez? Ez da gauzari normalena. Bueno, ez da normala, euskararen egoera, euskararen arazoa dela eta ez normaltzat jotzen dalakoz. Baina norbaitek ingelesa modu horretan, era horretan, azten baldin bada denok normaltzat jotzen dute. Nik hasi nintzen nire gaztaroan, 14 urtekin, Zeutan genbilen, familiakin eta Zeuta bada nik esango nuke inguru hizkuntza askotako inguru bat, inguru multilingüe. Gure familian ere neskamea berberetarra zen. Eta orduan nik uste dut, nuen barneko gogo bat beste munduko kulturaren ganako sortu zitzaidana. Gero 14 urtekin eskuratu nuen Unamunoren ensegu liburu bat, eta hortik jaso nuen ideia, peninsulan edo Europan, existitzen zela oso hizkuntz berezi bat, euskararen hain zuzen. Eta hortik sortu zitzaidan, baina nik uste dut gauza ez zela hain arrazionala, orain kontatzen dudan bezala. Baizik, nola baiteko
enamoramentu bat. Eta ikasi nola ikasi zenuen? Ze gainera, zu Euskal Herrian pasa ezu denbora pusketa batzu pasa dituzu, baina ez horren beste. Bueno, ezin nintzen gramatikaz, nire lehen gramatika izan zen Umandiarena. Eta gero, bueno, liburu bat utzi eta bestea euki. Eta gero aitak, nola biteko tutor bat ezateko, zeutan bertan bilatu nindun. Hor bat zegoen dendari bat, komerziante bat, oso ezaguna zeutan. Eta hori izan zen nire lehen maisua. Gero horrek basarriren gana, bersolariaren etxera, bialdu nindun, uda pasatzeko. Eta basarri zen nire, eta ez bakarrik basarri, baizik eta basarriren familia osoa, niretzat izan zen nire bigarren familia. Hor, 18 urterekin, oso okerrez banago, liburu hau idatzi zenuen. El estado actual del Vascuence en la provincia de Navarra. Liburu sakona, benetan, 18 urterekin idatzia egoteko. Oso goiz hasi zinen ikerketa lanetan, euskarari buruzko ikerketa lanetan hain zuzen, ez? Bai. Bueno, egia esateko nire asmoa, lehen liparretatik oso simplea zen. Euskararen muga finkatzea, Nafarran. Ni ibili nintzen Zarautzen, basarrien etxean, eta beti konturatu nintzen nola euskaldunentzat Nafarroko euskera gauza berezia eta eztabaidagarria zela. Eta orduan sortu zitzaidan kuriositatea jakiteko muga hori, euskararen muga, nun jarri behar daitekela. Eta nik uste nuen, bi asteko lana izango zela besterik ez. Baina torre nintzen eta konturatu nintzen hori ez zela muga bat, baina trintxera. Eta trintxera horretan euskara zen, eriotzen eta borrokatzen. Eta horrek bultzatu nindu soziolinguistikaro arloan. Hor, zuk jaso zenuen egoera, nik uste dut, nahiko gaitza zela, nahiko alarmagarria, maila handi batean. 20 urte pasa dira, liburu hori idatzi zenuenetik, ze aldaketa ikusten dituzu Nafarroan, euskararen inguruan? Oso egoera eta aldaketa bikoitza. Alde batetik, euskaldunak ziren, baduela 20 urte euskaldunak ziren, haran euskaldunetan, oraindik euskera galduz doa. Hala eta guztiz ere, erdaldunak zirenak eta euskerarekiko atxikimendurik gabeko herrietan eta hirietan euskararen ganako atxikimendu berri bat sortu egin da. Orduan nik uste dut, nola baiteko euskararen arazoa ez dela kontzientziari gabe konponduko. Orduan, ohitura bezala euskeraz funtzionatzen zutenek, orain ohitura galdu egin da eta ez da berreuskaratzen. Baina aldrebesa gertatzen ari da ere. Orduan, hor badago, egon badago, motibapen kontziente edo berri bat sortarazten ari diren lekuetan, eta leku horietan izugarrizko lana eta izugarrizko berreuskarapena egiten ari da. Hor, nik esango nuke, zure liburu guztietan, oinarrian, badagoela gizakiaren aldeko filosofia bat, filosofia humanista sakon bat. Nola lotzen duzu euskara, hizkuntz txikiak, gizadiaren proiektu berri batean? Bueno, nik askotan esaten dut berria dela eta zaharra dela. Berria dela gure gizarte horretan balore sakon eta zahar batzuk atzendu ditu dalakoz. Edo atzendu eta askotan ete alboratu egin ditugulakoz. Baina nik uste dut funtsezko filosofia hori oso zaharra dela. Azken finean, hitz gutxitan esateko, gizona edo gizakia da bere uniberso propioaren erdia.
Eta orduan nik uztartzen saiatzen naiz gizartea eta gizona. Gizakiaren eskubideak eta gizakiaren beharrak eta gizartearen garapena. Gai aldatuz, nolabait ikusi dugu alde batetik bestera ibili zarela, Londresen ere 5 urte egin zenituen, eta Londresen badago elkarte berezi bat, Anglo-Basque Society izenekoa, eta zu ere elkarte horren sorreran edo, ibili zinen, eta zer lortu nahi zen duten, edo funtzionatzen du oraindik ere elkarte horrek, Anglo-Basque Society elkarte horrek, inglesen eta euskaldunen arteko harremanak sakontzeko edo. Ze helbururekin egin zen hori Londresen? Bueno, ni bilen zen momentu klabe batean, baina hala eta guztiz ere elkarte hori ezen berria. Nik uste dut Britainian, Great Britainen, aspaldiko joera eta jarrera izan dela Euskadikin, Euskal Herriarekin. Eta hor dugu lekuko esate baterako Bonaparteren lanak. Orduan, momentu horretan oraindik ere, Bonaparteren lanak British Libraryn gordetzen dire. Nik uste dut hor beti egon da posibilitate bat, ofizialki eta instituzionalki landu egin ez dena. Orduan, alde hortatik, euskararen ganako interesa eta kuriositatea eta ezagutza ere lortu zutenek, bazuten euskara ikasteko grina. Eta eskatu zuten Londreseko udaletxeri euskararen klaseak jasotzeko aukera bat, eta lortu zuten. Orduan, euskararen klaseen inguruan sortu ziren talde Anglo-Basque Society izenekoa izan zen. Eta horretaz aparte, beste lanen bat egin dute euskarazko klaseak emateaz aparte? Edo? Bai, eta oso lan politak egin dire eta laguntzari gabe, zoritxarrez. Baina egin zuten British Libraryn euskal libururen erakurketa bat, eman genituen hitzaldi batzuk, ingelesaz eta euskeraz, etorri ziren Euskal Herriko jende batzuk ara joateko, guk gonbidatutik. Eta nik uste dut, honen aparte, niretzat elementurik importantiena izan da, nola baiteko atsegina sortu egin da, Euskal Herriaren eta euskeraren inguru horretan. Zu hor Londresen ibili zara, leheno komentatu du hainbat lekutan, ezkondua zaude, 2 seme-alaba dituzu, nola hartzen du familiak horrelako personai, ibiltari eta nomada bat? Pazientzia askoz. Baina pazientzia partean ikuste dut, aldatzeko momentua aietzen danean denok urduri gaude, baina gero ohituta gaude, eta uste dut nomadismoaren esperientzia denontzat probetxugarri gerta dakiguekla. Leheno, aipatu dugu liburu bat, eta tartean badira beste 2 liburu Jose Marik idatzitakoak. Hurrengo uste dute Lengua y Pueblo izan zela. Nik benetan atseginez irakurri nuen liburu hau. Oroitzen dut eskuratu nuenean, pentsatzen nuela, aurkituko nuela horrelako rollo edo orain esaten den bezala txapa bat hizkuntzari buruz eta horrela, eta benetan poesiazko liburu bat irakurri nuela iruditu zitzaidan, ez? Zer adierazi nahi izan zenuen liburu honetan? Nola uztartzen dituzu herria eta hizkuntza? Bueno, kontrarrelo individual horretan, liburu baten mamia esateko ez dugu astirik eta ez dut sakonki horretan sartuko, baina eta gutxi zen, nik uste dut 2 alde dituela liburu horrek. Alde batetik deklarapen sentimentala, nolabaiteko deklarapen sentimentala, Euskal Herriari eta euskerari. Eta bestaldetik nik uste dut dilema faltsu batetik irtenbidea dela. Eta dilema izan da, mendez mende, gizonari, gizakiari, gizonari eta emakumeari, jarri zaiona, esan ez. Zer nahiago duzu? Justizia ala askatasuna. Eta justizia aukeratuz gero, sakrifikatu behar duzu askatasuna. Eta askatasuna nahiz gero, orduan, alboratu behar duzu justizia.
Ba, ni konturatu nintzen, justizia eta alkartasuna txanpon baten bi aurpegiak direla. Horren ondoren, liburu horren ondoren, beste El Espazio Bilingüe etorri zen, eta ja, hau izan zen nolabait, azkenean idatzi duzun tesiaren nolabaiteko aurren pausua, nolabait esatearren. Eta denbora gehiagirik ere ez dugunez, ni nahiago nuke agian azken liburuaren mamira joatea. Azken liburuaren izenburua nahiko adierazgarria da. Gure iraganarentzako etorkizuna. Un futuro para nuestro pasado, liburu mardula eta liburu sakona. Galdera zuzen egingo nizuke, Jose Mari. Euskerak baldu etorkizunek. Ingelesek esaten dute, eta ingelesak esango du gero itzultzeko, where there is a will, there is a way. Euskara esateko, borondate dagoen tokian, hor hasten da bide bat. Guk nahi badugu, eman dezaioke euskarari bide bat, bizitzeko bide bat. Baina, hor badago oso gauza bitxia eta kuriosua. Orain arte, momentu, esango nuke, mendez mende, euskara mantendu egin da sentimenduen bidez, eta baita ere ekintzen bidez. Baina, pentsa molde trinko eta sendo horik gabe. Orain nik uste du lortu egin dugula, pentsa molde hori, eta planteamentu intelektual eta orokor bat eukitzea, baina galdu dugu sentimendua. Eta sentimendua berreskuratzeko? Hor dago gakoa. Nik uste dut eta askotan esaten dut ikaslei eta lagunei. Aurkitu behar dugula bi poloen arteko oreka. Eta bi polaritate hauek sentimenduaren munduan izaten da alde batetik pesimismo morbosoa. Pesimismo morbosoa horrek esaten digunak euskera ez du gerorik. Euskera ez du sentidurik gaurko munduan eta bar. Bestaldetik hor dago optimismo folklorista bat. Eta optimismo da, euskera salbatu egin dela, hor daude euskararen alde enplegatzen ari diren diru itur guziak. Eta nik uste dut ez bata eta ez bestea euskararen bideratzeko indarrak bihurtzen direla. Guk konturatu behar dugula, erdian gaudela. Ez gaudela prozesua behaztatzen, begiratzen kanpotik. Baina gu gara hizkuntzaren parte bat. Guk nahi badugu, hizkuntzak nahi du. Hor, dena dela esaten duzu, liburuan zehar, euskaldungoak bildu egin behar duela, trinkotu egin behar duela, konpaktatu egin behar duela, bere geroa segurtatzeko. Nola da hori posible horren zatikatua dagoen Euskal Herri honetan? Nik esaten dudana, uste dut, nire aurretik askok esan dutela, eta gero eta gehiago sentimendu orokor bat bihurtzen ari dela. Problema da euskarari lehentasuna ematea. Euskarari gaurko gizartean lehentasuna ematen bazaio, alderdi guztien gaine eta alderdikerien guztien gainean, orduan, salbatuko du euskara, baina euskarak salbatuko gaitu. Esplikatuko zenuke hori, hobeto xo. Euskarak nola salbatuko gaituen? Salbatuko, nik uste dut alde batetik hor ditugula oso eredu historikoak. Baliogarriak direla, bakarrik flamenkoak eta, baina gaur bertan, Lituanian edo Georgian, edo nun nahi gertatzen ari dena. Orduan, Lituanoen artean, gauzarik lehena eta importantiena da, hizkuntzak ematen die elkartasuna, eta izateko sentsua, eta izateko borondatea. Hortik aparte,
Gero, eztabaituko dugu ia ezkertiarra edo eskuindarra zarenez. Baina lehen aukera da hizkuntzari lehentasun hori ematea. Eta perspektiba zuzen hori lortzen danean, nik uste dut nola baiteko hasten gara psikologianen aldetik deitu dezaioke sendotasun prozesu bat, terapia batean. Ordu konturatzen garala, ari garala gure benetazko perspektiba bere ganatzen. Hor, hizkuntze txikien munduan horren sakontasuna lortu duzun. Zeuk ere, hainbat lan egin dituzu, hainbat kezka agertu duzu, ez bakarrik Europako minorien alde, baizik eta beste hainbat lekutako minorien alde. Eta batipat badakit, aztertu izan duzula Ameriketako indioen egoera, eta hor ere lotzen duzula nolabait, han gertatutako sarraskiak, gero hemen euskararekin gertatu denarekin. Hain zuzen ere, han izan ziren euskaldunen papera xiat ikusiz, ez? Nola ikusten duzu hori? Bueno, alde batetik niri asko gustatzen zait Machadok esandakoa. Busca a tu complementario que anda siempre contigo y suele ser tu contrario. Indioen kultura, edo delako hirugarren munduko kultura, gure kontrarioa ez, gure komplementarioa da. Hoiek bildu eta gorde egin dituzten guk behar ditugun baloreak, benetako baloreak. Hori alde batetik. Bestela... Ze balore izango lirateke horiek? Izadiarekin lotura, afektibitatearena, taldearen zensu sakona, eta gakoa da nik deitzen diodana berdintasunaren printzipioa. Eta berdintasunaren printzipioa hauxe duzu. Gu ez gara beste baino gehiago, ez eta gutxiago ere. Eta horretan dago bira puntua. Eta zer lotura egiten duzu, garai hartanan gertatu zenarekin, eta gero, momentu hartan bertan ja euskararen galeraren hasera eman zen, nora lotzen dituzu bi puntu horiek? Euskara galtzen da ez bakarrik hizkuntza minorizatua delakoz, baina galtzen da lege batzuen menpean sartzen delakoz. Eta azken finean, hizkuntza bat hiltzen duen indarrak, izadia eta mundua eta herri bat hiltzen duena izaten da. Eta zein da hiltzen duenak. Nolabait erdaraz esateko, la ley del más fuerte, indar zuen legea. Orduan, orain arte funtzionatu egin duen gure mendebaldeko kulturan, izan da hori, la ley del más fuerte. Indar zuena, izaten da arrazoiak hartzen eta bereganatzen eta zabaltzen dituenak, herri txikitu eta besteen arrazoiak baztertuz. Nik uste dut hori ez dela, ez bakarrik ez dela egia, baina gure kontrakoa dela, edo esplotatzaileen kontra bihurtzen den elementu bat sortatzen dela. Orduan berdintasuna da mesedegarri ez bakarrik zapalduentzetako, baizik eta zapailtzenentzat. Eta nik esango duze, zapailtzenentzat areta gehiago. Nola ikusten duzu bizia? Botella erdi ustua bezala edo botella erdi betea bezala? Bete behar dugun botila bat. Erantzun polita. Hainbat gauzataz hitzein dugu, orain arte egin dituzun hainbat gauzataz eta bar. Aurrera bira, ze asmotan ari zara edo zer ari zara lan zen momentu honetan? Bueno, nik momentu horretan bukatu nahi dut eta bukatzear daukat, liburuaren 3. partea, lurraldetasunaren dialektika de la territorialidad, eta honekin bukatuta itxita utziko dut laneko epe luze bat. 20 urteko soziolinguistikaren munduan
lan nire ustez, lan nahiko berezia edo nahiko pioneroa. Hori ukatuta gero ikusiko dugu. Zure lanak nahiko eztabaidagarriak izan dira, ez? Edo sortu da polemika lanen inguruan. Zergatik izan da hori, zure ustez? Nik ez dakit, eta nik uste dut polemika baino, alde batetik nire lana beti eskuratu du multzo baten baita laguntza eta adostasuna, baina bestaldetik maila orokorrean oso lan ezezaguna izan da. Eta orduan, polemika baino, nire ideia hauen kaltegarririk edo erasorik haundiena izan da isiltasuna. Bueno, nik uste dut gaurko programaren ondoren, pentsatzen dut hainbatengat grina hori sortuko genuela, lan hauek ezautzeko grina, baina honi, badira pare bat galdera egin nahi dituenak programa bukatu baino lehen, denbora gutxi gelditzen zaigunez. Hor bergaran, hainbat klase eman zenituen soziolinguistikaren inguruan, eta jakin izan dudanez, klaseak eman baino lehen arnasketa, ariketa batzuk egiten zenituen, jendea konzentratzeko eta zer dela eta klase batzuen aurretik, hor jendea arnasketa ariketak egiten eta erdi yoga egiten, ez? Nola baita esaterren. Bueno, ez da yoga. Idazle batek idatzi zuen, baduela 50 urte, norbaitek zapatoak egiten jakinezkero edo zein gauza egiteko kapaza dela. Orduan, nik uste dut, eta arlo horretan mugitzen, norbaitek jakin badaki ondo arnaz hartzea, jakingo duela ideiek hartzea ere. Orduan, gizonari, gizakiari, elikatzen zaizkioten 3 elikadurak dira alde batetik janaria, bestaldetik arnaza, eta 3. ideiak. Orduan, ideien prozesua nondik nora dijoan ikusteko, jakiteko, eta bestaldetik bizitzaren zirkuitua nola funtzionatzen duen jakiteko, arnaza oso tresna erabilgarria eta polita da. Bueno, arnasa hartzen ikasi beharko dugulakoan, eta gaurkoan, gure teleikusleek elkarrizketa honen bidez, euskarari buruz egin dituzun lan horienganako grina eta jakinmina sortuko genielakoan, agurra eman beharrean gaude, Jose Mari. Geneukan gaurkoan, ordu luzez aritzeko, nik uste dut motz gelditu gerala eta esan egin dituen hainbat gauza ezakit, adierazten jakin izan dugun ala ez. Dena dela, honekin amaitu beharra dukagu, erlojuak ez du gehiagorako ematen, eta datorren astean bertan hemen Nortasuna Agerian programan beste 2 gonbidatu berezi ere izango dituzue. Bien bitartean, ondo izan eta uda ondo aprobetxatu.